bizkarra apurtzen digu bizia. Zizaretu arte. Horregatik oso garrantzitsua da konturatzea hezkuntza eta lana garrantzitsuak izango direla. Ardatz garrantzitsuak. Araban eleaztuzunari dagokion kolorea emateko. Bien arteko harremana landu beharko da eta oraintxe da unea horri heltzeko. Arrobia badago. Lanabesak behar dira, ordea, arrobia lan mundura eramateko. Badakigu, Araban euskararen erabilera maila apalagoa du gaztelaniak baino, horregatik bi hizkuntza ofizialen erabilera orekatzeko bidean euskararen presentzia eta erabilera areagotzea dugu erronka batez ere enpresetan. Baleak ondartzeta. Arabako alor sozioekonomikoan euskararen presentzia txertatzeko eta handitzeko helburu partekatuarekin ari gara denok lanean. Elkarri aitortuz bakoitzak daukan garrantzia, elkar babesten, gure artean osagarritasuna bilatzen eta guztion arteko elkarlana bideratzen. Eta espero dezagun noski proiektu honek arrakastarik handiena izatea. Bestalde, lan munduari leian aritzea tokatzen zaio, eta leian aritzeko dugun aukera nagusia berrikuntza da. Horregatik, gaurkoan berrikuntza bezala aldarrikatu nahi dut. Araban ere, hizkuntza kudeaketan egokia garatzea. Naiz badakigu, bilar batean izan gaitezkera. Izan gaitezkela.